Kaixo, Arratsaldeon, ongi etorri. Ongi etorri. Eskerrik asko. Hasi gara pixkatxo bat aipatzen, baina azuk azalduko diguzu ongi zer da emakumea surflari. Bueno, hau da, 2014an martxan jarri genuen proiektu bat, hasi ginen, eta hasiera abia puntua justu izan zen, Mirianek aipatu ditun, arrastoiegatikan, ez? Sentimendu hori, sentsazio hori, batez ere amorrua, zine ona, ez? Jasate genitun, emakume bezala ikusia izanagatikan, jasate genitun begira da, edo txapelketako neurri batzuk, edo olako, gutxietxi sentsazio horregatikan, injustizia horregatikan, esan genuen, beste norbaitek ez du ingo, guazen guitea zerbait, ez? Eta june Torrealdaikin elkartu nintzen, june futboletik antzetorre, baina sentsazio berdina genezkan, ez? Eta sentsazio amorru hortatikan, zerbait imer dugu, zerbait idatziko dugu. Ainhoa Azurmendi lagundu zigun, idazten proiektu bat, zerbait buruan bagenekan, eta hola hasi ginen, lehenengo proba batetik. Baina genuen udaran bertan, 2014an, olako proba bat, ja zenbat jende animatuko litzaken, zenbat emakume animatuko litzaken, eta azkenengo hastian bertan 40 animatu zian. Pentsa. Eta hor ikusi genuen gogoa base, hola. Bai. Eta zuk diozulo emakume surflariei asterizko moduko bat jartzen zaiela, ez da? Zergatik hori? Hori beti, bai. Emakume ulertzen dugu, asterizko horrekin, pixka txapel bat bezala, ez? Emakume hitza jartze dugu, baina txapel horren azpilan, ni neu ere du, trans, intersexual eta baztertutako identitate asko sartze gehalako, ez? Azken finean, orduan txapelketetan ibiltzen nintzen momentu hortan emakume bezala ikusarazian nintzen, eta horko bizipenak bestela ere oain transgeneroa naiz, oain ere jasate ditut edo inkluso handiagoa dira, ez? Bidea oztopo gehiago bezala ikuste ditugu edo jasate ditugu, eta horrekin laguntza pixkat edo etxe bat gutxinez elkartzeko aukera bada proiektu hau. Bai, eta holako komunitate bat sortzeko ere bai, ez da? Bai, klaro, azken finean helburua da bizibilizazia, ez? Ikustaraztia bagaudela, ez gehala gutxi batzuk, gero eta gehiago sortzeko aukera badala, saretzia, elkar, konpartitzia, ez? Oain aipatituguna, leheno gure garaian sekular ez teguitzen gauza hauetaz. Mirian nire ere izan da betidanik, eta oain da gozada bat gauza hauek entzutia eta konpartitzia, esan esken nik ere gauza berdin-berdina sentitu nitun, nintzen urrengo generazioa. Eta hirugarrena izango litzake ja alduntzia. Eta alduntzia, tabla batekin, olako erramienta batekin, eremu espazio berri batea oso maskulinizatua daun espazio bateagoa, itxasua dela, eta hor nola jardutegea, ez? Alduntze hori gai nahi sentitzeko. Edo lehiaketetan, gure kasuan garai hartan, sentitzeko nire gai naiz, eta ez jasotze genituen edo geneuzkan sentsazio guzti horiek atzea botatzia edo ez dakat inungo etorkizunik edo sentitu eta siniste genituen gauza horiek, ez? Beraz, emakume, trans eta intersexualei zuzendutako proiektua da emakumea surflari. Hori da, bai. Bazterretik erdigunera edo ekarri nahi dituzue, kasu honetan surfaren bidez. Bai, azken finean hori da, ez? Ikusten dana betiko estereotipo, prototipo eta surfa buruan dakaula etortzen zaizkigun irudiak oiedia. Eta emakume irudi hori ere izango litzake segurazki, rubia, argal, betiko estereotipo horiek. Pizkat horrekin nahi dugu puskatuta, nahi dugu bazterretako pertsona geanak edo gaudenak erdigunean jarri aukera bat eman. Eta hor sartzen dira etorkinak, homosexualak, eta noski hori dana emakume aterki baten barruan. Zu ere surflari profesionala izan zinen, lo? Bai. Zure hasierak ez ziren errexak izan, zu emakume gisa agertzen zinen garai hartan gainera, ez da? Bai, ni momentu hortan, segurazki, enun ez da imaginature ingo transgenera izan nintekenik,
enekan ez da, eredu ikan, ez da. Eta, bueno, nahi lehiatzia beti gustatu zait, oain ere bai. Surfa ere gustatu izan zait, eta, bueno, nire, esan dut, baina Miriantzan ere eredu zuzena, hortxenekan, herrian bertan, eta bere pausua jarraitu nahi nituen, ez? Orduan, ni zentratzen nintzen lehiaketetan, bueno, aldun bezala disfrutatzen, eta, bueno, momentu bat arte. Eta zenbat urte zaritu zinen profesional bezala? Eta zergatik amaitu zenuen, zure profesional karrera hori? Bueno, profesionaletan, lau bat urte izango zian gutxi gora bera, ez? Eta gero amaiera izan zen pixkat, bueno, zergatik hasi izan, nabarmen, nire eredua jarraitu nitulako, bide bat iriki zigutelako. Eta bukaera izan zen erreta, guztiz erreta, ja aspektu asko, ez? Aurre egiteko, ja ikusten ditu nire eredu horiek ere ja utzita zuten, enun ikusten jarraipenik, eta hortaz aparte ikusten un beste zapalkuntza bat nire gorputzakiko, ez etzan presioa bakarrikan txapelketena. Presioa zan baitare irudi bezala, ez? Askotan, klaro, hile luzia, ez dakize, bestia. Enintzan bat ere eroso sentitzen, eta nire pertsonalki nire prozesu batian sartu nintzen, enuna garbi ikusten, enintzan bat eroso sentitzen lehia hortan, edo lehia horrek txapelketa horiek emateziaten bide hortan, enun ikusten beste ereduikan, enun ikusten beste estereotipoikan, eta ni ere enintzan hor kokatuta sentitzen da poliki-poliki, enun ikusten ere instituzioek babesten nindutenikan, eta utzi nun. Utzi nun, amorru hortatikan, eta beste zerbait eraikitzeko gogoz.